Eta feriatik pasada jendeari gustatzen jako angulak eta zuk prestatzen duzun dena eta aginako gauza guztiak. Bai, bueno, bukainera hemen oin, bueno, Frantzien asko saltzen da, baina oin hasi da hemen Euskat, Holanda, Belgikaldia, da, bai, jende gustatzen jako pila bat. Gainera da erretzaiteko, eta bueno, gaina hemen jendeak ez daukak kolesterol, zaindu egin behar da. Zaindu, eta orduan, bueno, da produktu bat, ba, mutatxakako jendea gainera bizkat zano bezala. Eta feria ondo zoan da? Zuetako jende asko torri da? Bai, bai. Bueno, gume tortzen gara ja, onda la amar urte. Amar urte. Bueno, amar urte ja... Orduan, ja bizkat zaindu. Ba, ezaguna azaretik. Bertu. Bale, ba, eh? Eskerrik asko. Ontxe probatuko dut zuen.